Fermin Euskaldunak esperitu zuen Euskaldunagoak, Andres, zein da zure iritzia? Bueno, gaurko detalle edo gomito honetan ikusten da baiteko errespetua euskararekiko eta errespetu instituzionala bai, alderdi horretatik aldaketare bat ikusten da. Horretaz gain, bueno, Sanferminak berak elkarrekin ongi pasatzeko egunak dira eta hori da importanteena, denak elkarrekin egotea eta gustura eta ongi pasatzea. Sagrare beman, testio bat Sanfermin hauetarako. Bueno, ongi pasatzeko denak, eta aldik eta salto eta dantza gehien egiteko, eta euskaraz, Sanferminek euskaraz. Oso ongi mil esker eta konexioa berriz bidaliko digu gure lankideen gana, aio? Aio, Peio, eskerrik asko. Indikatibo bat, Otoi! Sanferminetan Euskal Herri irratia zaldi zuritik zuzenean Sanfermintza. Hementsa segitzen dugu FMko 91.4an Euskal Herria irratia.eusen eta berria.eusen zuzenean kontatzen zer gertatzen den Iruñeko bihotzean, Iruñeko udaletxe plazan txupinazoak eztanda egin dezan 37 minutu falta diren honetan. Udaletxe plaza gero eta gehiago betetzen ari da, kurioski eguzkipean geratzen den tartean oraindik galtzadarriak ikusten ditugu gure balkoi honetatik. Nagusiki Santo Domingo aldapatik gora jende gutxi, beste urtetan gehiago ikusten genuen eta plazaren sarbide honetan jende gutxi. Dagoeneko nolanahi ere plazan jende andana eta kasu eguneko albistea hori baita orain arte behintzat ikurriña Iruñeko udaletxeko mastetako batetik zabalik dugula eta tira, abotsa berreskuratzen duen bitartean Juan Cruzek. Txupinazoa txandaka jaurti hoi dute Iruñeko udal taldeek, hori ere erranen dugu, handienetik hasita txikira, idatzi gabeko arau horren arabera, aurten bilduri zegokion, baina Enrique Maia alkateak hala erabakita aurten ere zinegotzia ez den norbaitek jaurtiko du txupinazoa. Ez da aurreneko aldia, azken 20 urteotan baztertu dute Ezker Abertzalea, alegia Jolanda Barzina alkatetzara iritsi zenetik, Ezker Abertzaleko inork ez du jaurti txupinazoa, azkena Marine Puello izan zen 1983 urtean. Datu horiek beraz interesgarriak ezagutzeko eta tira, aurrera jarraituko dugu. Juan Cruz, erreskuratu alduzu ahotsa izan ere hemen. Saiatu gara behintzat, baina kontrako eztarritik joten ari zaigu zerbait ere. Bai, hoixe, tira, deskribapena egiten jarraituko dugu eta hemendik gutxira ere udaletxearekin bat eginen dugu, hortxe baitago Pello Arginaren agure lankidea, dagoeneko prest eta okerrez bagaude, Ainhoa Aznarez ondoan. Pello, nahi duzunean aurrera? Bitartean gargara. Bai, Pello, egunon, horral zaude, presa altzaude? Bai, egitzen nago. Aurrera nahi duzunean? Lagunekin, Ainhoa Aznarez aukan nire ondoan, beste lagun batekin gari da solatzean, nirekin azteko moduan izan dela zidan. Ainhoa Aznarez, Nafarroko Parlamentu buruan, horren iritsi zara, Maza ikusi duzu, ikurriña ikusi duzu. Kaixo, una gozei, horrentik ez dut, ikurriña ikusi, ez dakit, lau bosta ez dakit, garbalantik ez dakit edaleko duzu bezalako. Oso, bueno, decía, Sanfermin hauetarako. Bueno, jende guztia Sanferminak ondo pasa, eta ia aurten detopagun indarkeri zezkizarik aldetan. Bai emakume eta bai izan ez da, Sanfermin libreak izan ditzagun guztiok, eta gora Fermin deuna.
Oso ongi, hauek zure hitzak, aurrera jarrituko dugu, bezalako gonbidatuak ere badirelako. Aio zangizan. Horraino beraz konexioa, Peio Arginaren alankidearekin, Nafarroako Parlamentuko presidentea, auki dugu Euskaraz, FM-ko 91.4an, berria.eusen, Euskal Herria irratia.eusen, San Ferminen aurreko gure saio honetan aldaketaren seinale hori ere, ezta, nabarmentzekoa baita, Nafarroako gobernuko presidentea, Nafarroako Parlamentuko presidentea, Iruñeko udaleko alkatea, euskaldunak direla, eta hori bada aldaketa zalantza izpirik gabe, euskaldunon hiri buruzagiko festetako hasierako saioa egiten ari garen honetan. Amaia Otoi indikatibo bat! San Ferminetan Euskal Herri irratia zaldi zuritik zuzenean San Fermintza. Arazoak ditugu Nafarro Añezaren txokoarekin bate egiteko, arazo teknikoak izan ere txupinazoa izate dute, txupinazo alternatiboa, familientzako, aurrentzako gune egokia, takonera, biztabeia, aurten txupinazo hori pizteko orea, Iñaki Perurena, harri jasotzaile, aktore eta poetarena izanen da, berarekin itzordua lotua genuen goizeko tenore honetan, baina badirudi arazoa dauzkagula berarekin bate egiteko, horrelakoak nahiko ohikoak dira San Ferminetan eta ulertzekoak. Bitartean udaletxe plazan zer? Bada, gero eta jende gehiago, gero eta galtzadarri gutxiago biztan, zenbait bandera zabalik, Kolombiakoak gehienak, eta orain publizidade baloi puzgarri horiak arat unat, gure pare publizidade zezen urdin hori handi hori ikusten dugu, pare bat metrokoa, balkoi batera igota eta bandera andana balkoietan ikurrin Franco, Bizpairu behintzat ikusten ditugu, horrekin edo horiekin batera gai arrotasunaren bandera koloretsua, hortzadarren koloreak dituena, plazan oraintxe zabaldu dute Espainiako Errepublikako bandera izargorri bat duela eta arestian esan bezala 77tik lehendabizeikoz Iruñeko udaletxeko fatxadan mastan ikurrina zabalik. Jarraian udaletxe barrura eginen dugu salto berriro, izan ere okerrezpana izan Peio Arginaren alankidea dugu itxura guztien arabera, urrengo Nafarroako presidentea izanen den Anderearekin, Usue Barkosekin hain zuzen ere. Hala da, Juan Cruz, Iruñeko Nafarroako presidente gaiarekin nago, Usue Barkos Anderearekin, ez dakit, zuere iruindarra zera, bigarren zabalgunekoa, barruan dukun iruindar hori, nola dago momentu honetan? Bueno, momentu oso berezia izan behar, orain gobendazkerari ginen zortzintez, sekzionetan zartzera izela zinegotzi, eta aurten lehenengo aldiz, zortzintez igaron dorri izan bezala, iruindar bat ezola sartzera zoragarria, momentu ederra, eta nik uste Iruñan, ederrenetarikoa. Bueno, azken orduko berria da, mazan ikurriña ikus daitekela, plazatik ikurriña ikus daiteke. Zein zure irizpia? Bueno, beti esan dugu, azkenean gizarte baten ikurrak izan behar dutela
Egia da, guk eta Geroa Bairen aldetik horrela izatu zuten Geroa Bai udal taldearen kidek, nahiago genukela, naiz eta ofizioki mastil batean ez ikustea baino, Nafar Iruñako zinegaturen eskutik ikustea balkoi horretan, baina tira, horrela erabaki dute erabaki behar zuten eta nik uste esan bezala azkenean ikurrik izan behar dute jai giroan beste diskutatzeko elementu bat. Ikurriña uste duzu parlamentuko mastan edo Nafarroko jauregian iturtzeko parada izanen dugula. Hau da, ikurren legea aldatuko da, datorren legislatura honetan, 4 urteotan. Ikurren legea aldatzeko asmoa horrela ateratzen dugun akordio programatikoa sinatzen dugun alderdiok Nafarroako edo parlamentuko mastan ikusteko, banik esango nuke Nafarroako gehiengoak osatzen dutenen erakundeetan ikusteko. Nafarroan izan bali badel, Nafarroako lehenengo erakundean edo instituzioan izango bali bada ala ez dut nik esango. Ez dut esango, Nafarroako gizarteak esanen du. Iruñan ikusi dugu horrela erabakitula gehiengoak eta gainontzeko udaletxetan horrelako aukera ikusteko izango dugu datozen hilabeteotan. Baina esan bezala ikuste erabakia ez dagoela agintarien edo eta errepresentanteen eskuetan baizik eta gizartearen hau. Urrengo gai nagusiak Nafarroan zutenakoak izanen dira, presidentea joango da bertara, edo oraindik ere presidente gaia? Espero presidente, horretarako presidente, Nafarroak bere presidente izatea eukitzea, espero nola ez presidente hori aldaketaren gobernuaren presidentea izatea, beraz, espero bai, Geroa Baik eta niri edo gure eskuetan izatea erantzun duzun hori, eta espero baita ere nola ez, zuteraren alkatearen gonbidapena jasotzea bertan egoteko. Oso ongi da, uste barko esker eta zesta honpasa, eta betitzen konexioa profesora, aurrera. Estimatu dago, Peio, ez da egiten zuten diazuen oraindik. Ez, badiru diazuen konexioa galdu dugula, iruditu zai kritiko zela mastan Ikurriña jartzeko erabakiarekin usue barkoz, edo etzeko zala oso argi eta galdetu nahi nion, adostu duten, edo ez duten adostu erabakia Geroa Bairekin, izan ere hori zen arestian Patri Peralesek EH Bilduko zinegotziak esan diguna, aldaketaren hori entzun diogu behintzat. Galdera marra hori, galdera ikur hori hor utziko dugu eskegita, izan ere orain Nafarroa oinezen txokoarekin hori da, jaigunean izan gara, Peñetan, Mesonen, Katakaraken eta Jarraian, Nafarroa oinezen txokoragoa, Aztakonerara, Biztabellara, familientzako oso giro proposa izaten dute, uztailaren 6ko ordu honetan, eta han txupinazo propio eta berezia botatzen dute, lehen aipatu dugun bezala, aurten horren jaurtitzailea Iñaki Perurena, egunon Iñaki? Bai, egunon, erra daota. Bai, zegiro daukazue? Oso politxa, hemen txeni itzalean dago, baina hemen jendean lanean gogotik ari dira gurasoak prestatzen eta oso giro politxa. Aizu, ia Zabel Barriolak botazuen, Nafarroa oinezen txupinazoa, aurten zuk, hor zer ospatzen dute, San Ferminak ala Santiburtzioak? Bueno, pesta da, guk gure herriko pesta Santiburtzioa dira, baina hemen San Fermin handia dago. San Fermin giro handia, dena dela lehitza badu zerbait, izan ere pertsonaia handi asko ematen ditu, ezta? Bueno, ez dut uste deus berezi dituenik, eta momentuan tokatzen gira persona batzuk, gure giro honetan zerbait egiten ibili gerak, eta eskertzekoa da, gutaz oroitzea, hoixe bakarrik. Hori da, eta beraz, horre izanen zara zu, arduraduna hor txupinazo hori pizteko, eta gero Foruen plazako herri kirol erakustaldietan parte hartuko alduzu aurten? Ez, baditut 2 urte harria utzi behar izan nuela, orain dela 4 hilabete bakuntza bat egin zidaten, eta aldakan protesia jarri ere bai, baina orain gauzat esango dizut. Nire buruko ametsa da, oraindik ere, momentuen batean, harritik irema baldin bada ere, harri irema jasotzea. Hori da nire ametsa. Alabedi, ametsa bete dadila Iñaki. Azken kontu bat, pentsatu zu, zer esanen duzun txupinazoa botatzen duzularik, bakizu udaletxeko txupinazoan bere garrantzia baduela, ezta zer hitz erabiltzen diren zehazki, zuk zer esateko asmoa?
Nik txupinazoa botatzea torri naiz, eta nik zua mango dio, baina enekien zerbait esan behartzenik. Zuk ez duzu deus aipatuko, ez da piztu eta listo. Erki, bada ideia ona da. Oso ongi. Zerre montre. Aizu, bada oso ongi pasa dezazuela, Iñaki, besarka handi bat. Eskerrik asko. Eta goizeko tenore honetan, albiste udaletxe plazan, izan ere, ohitura zaharrei jarraituz, plazaren erdi-erdian, presoak etxeratzearen aldeko pankarta zabaltzen ari dira gazte batzu, eta horren gibelean, kainabera luze batzuen laguntzaz, beste pankarta bat, Freedom for the Basque Prisoners and Exiles. Exiles, hau da, exiliatuentzako eta presoentzako askatasuna ingelesez aldarrikatzen duen pankarta. Horrekin batera, Nafarroako bandera balirudik. Bai, oraintxe bertan ari dira, ateratzen. Aurten plazan behaldean Nafarroako bandera. Nafarra decide. Direla, Nafarroa decide. Leloarekin, hori ere berritasuna, ez da? Normalean beti presoen etxeratzearen aldeko banderarekin batera, Iruñeko udaletxe plazan tenore honetan txupinazoaren egunean ikurrin erraldoia ikusten genuen, beste ikurrin txiki handana, aurten Nafarroako bandera. Besterik ez, eta ikurrina non, arestian esan bezala, 1977 urtetik lehendabizikoz, bandera mastan dakusagu modu legalean, udal aginte taldetik azaldu digutenez, izan ere haiek diote foru legearen arabera, zilegi dela bisitarien banderak jartzea udaletxeko mastan, eta beste Rebeka Ubera daukate bisitan gaur Gasteizko Legebiltzarreko parlamentaria udaletxean, eta itzakia horrekin jarri dute hori bandera, beti ere salatuz, ez dautozela bat foru lege horrekin, ikurren foru lege horrekin. Hoixe da, berriz ere udaletxe barruan sartuko gara, Pello Arginaren launkidea hortxe dago, eta okerrez bagaude, Edurne egin horekin orain, Pello nahi duzunean aurrera? Bai, nintzen nago, Edurne egin horekin, errezkatatuko dut, Grezia bezalaxe. Egunon, Edurne, eta lehenengo galdera, mazan ikusi dugu ikurrina, alkatearen taldeak zuekin bat egin du, zuei kontsulta egin dizue, kontsultuatutako erabakia izan da, nola izan da hau? Bai, nik uste dut legeak, aurten dagoen legearen agintepean dagoen aukera bakarra da, horrelagatikan duela 2 urte gertatu zenean nik uste niri usatu nion aukera hau ere, hau da, Euskadiko kargu bat ekarri eta haren ohorez ikurriña jarri, baino esan nahia handiagoa dauka ikurriñak noski, Iruñerrian jende askok bere ikurriña bezala sentitzen du, eta nik uste dut hor errespeto aldetikan, normaltasun osoz hor jartzea importantea dela. Batek esanen du, Zaragozako alkatea ere hor non bai zedilala, ezakit, bertako mazan ikurriña jarri beharko dugu, Zaragozakoa. Nik uste dut, kasu honetan ez da lagertatu, baina, urrengo urtean alkateak, Zaragozakoa, Logroñokoa, edo Burgosekoa dela, horrez ere, haien ikurriña jartzea ez dago, bai? Uste duzu honek polemika piztuko duelan? Herri hontan polemika gauza guztiekin gertatzen da, baina nik uste dut anitzak erala, eta hori egunero erabaki behar dugu, ikusi behar dugu, eta saldu behar dugu, eta anitzak izan arren ere, ez izate iztilurik eta ez izate inungo problemari. Zer dezu Sanferminetarako, aldaketaren Sanferminabuetarako? Nik uste oso beretxek izan behar dutela, aldaketa jendeak lortu du eta jendeak kalean irakutsi behar du aldaketa horren jabe dela. Gu hoien zerbitzuan gaude eta aldaketa hori nolabait gauzatu behar dugu urrengo urteetan. Baina aurtengo Sanferminak nik uste dut ilusio hori eta pos hori agertu behar dela nun nahi eta beti izaten dutan batzala, baina aurten errespetu oso. Nik nahiago ditut abestiak eta umore ona eta ez insultoak edo akosoak, bai? Oso mira, Edurne egino, 1000 esker eta handi pasar izazulak ezagutan. Zukere bai. Konektzia berriz ere zuen gana, lankidea. Arginaren eta albistea udaletxe plazan, izan ere dagoeneko hasi dira olatuak, errane baita mukuru beteta dagoela plaza, orain bai
eta elkar bultzaka olatuak osatzen dituztela, hemen dauden milaka lagunek, eta datu zenbait ematen alditugu plaza honen inguruan, izan ere, askok esate dute ez da Iruñera hurbiltzen direlari, kontxo, telebistan handiago ematen du, zema jende sartzen da hemen bada. Bueno, begira, datuak eman behar baldin baditugu, Udaletxe plaza honek 2502 metro kuadro dituela erran dezakegu. Futbol zelaia baten erdia da gutxi gora bera. Eta plazan zenba jende 12.500 lagun sartzen dira, metro kuadroko 5 beraz, inguruetako kaleak eta aintzat hartuz, 30.000 lagun inguru. Beraz, bada, Zarata, Suziriak estanda egiten duenean jende aulukari dela, 133 dezibeliokoa dela erran dezakegu, eta erreakzio hegazkin batek eragiten duen bera dela ere erran daiteke. Mila esker, datu Anderea, txundituta utzi gaituzu, zure jakinduriarekin. Eta kasu izan ere beste pankarta erraldoi bat zabaldu dute plazan honako honetan badirudi Portland Stop jartzen du. Eta goian zer jartzen duen ezini ikusi. Incineradora. Errausketaren aurkako pankarta handia erraldoia. Honek eukiko ditu 6 metro luze eta beste horren beste zabal eta presona baino handiagoa da. Nola nahi ere, martxa honetan plaza oso hartu dute pankartekin. Hori ikusten du, bai. Presoen aldekoak 3 dira, bat vertikala baina beste 3 horizontalak, Nafarroko bandera ere badago hor eta Portlanen erraustegiaren aurkako pankarta ere arrunte zabala da. Eta ikurriña txiki batzuk ere ikusten dira, hor tarteka. Beste urteta, baina askoz gutxiago. Arazorik ez norenai ere Udaletxe plazan, jaigirua nagusi, eta gero eta gutxiago falta da San Ferminak has daitezen 16 minutu besterik ez. Albisteetako bat aurtengo San Ferminetan, 2015ko San Ferminetan, ikurriña mastan egonen dela Udaletxearen aurrealdean, bestea txupinazoa historia lehendabiziko zilagunen artean jaurtiko piztuko dutela, batetik Arestian esan bezala, Beleta Peñakoen oinordekoek, Iban Jimenezekin mintzatu gara horretaz, eta bestetik eta haiekin batera, Iruñeko Orfeoiko kideek 150 urte egiten dituzten honetan edo, abez batzak 150 urte egiten dituen honetan, 150 urteko kiderik ez bai dute. Oker ez banaiz Udaletxe plazan, Peio Arginarena daukago, Igor Ijurra, abez batza horretako zuzendariarekin. Alaze da Juan Cruz, Javier Aranegik, 27 urteko gaztek piztuko du Orfeoiaren izenean aurtengo zuziria, eta nirekin daukat Orfeoiko zuzendaria Igor Ijurra. Hemen gaude, konbidatuen pizua goikoa, eta hemen piztulariak eta musikariak dauden beko piztuaren artean eskaileretan eta esan diatzu. Gustora gestiko nitzateke horra artista guztiekin. Bai jauna, bueno, ni txistularia izana naiz, eta salsa hori gustatzen zaite, eta hor gustora egongo litzateke. Zurikame. Igor, New Yorken egon zarete, Londresen egon zarete, munduan zehar ibili zarete, baina gaurko emozioa, sentitu duzu inoiz? Ba, begira, oso desberdina da, ez? Azken egun egietan, jende asko korpilan esan hitz egiten dugu gure artean da, batez ere iruñarrak direnek esaten dute, ez? Ondo hau orkesta handiekin abestea toki handietan, baina azkenean etxeko txaloak eta etxeko beroa bestelakorik ez dago. Orfeoiko zuzendaria eta zu ere tenorea edo baxua edo baritonoa ezakitzen zaren eta ahotsa urratuta ekarri duzu gaur, marka da? Bai, beira, ostiralean kontzertu pare bat izan genituen aurreko 6 egunetan ensaioak, zuzendari Amerikar bat ekarri genuen, zuzendaria hau ere izan da Pablo Sarasate Pigolin txapelketako epaimai burua, ez? Eta hor, lana izan dugu, handia, eta gero haizeak eta horrek hil egin dago, bai estresak eta haizeak, eta gero gutxilo eginak, ezin lorik egin azkenengo honetan, eta zer ingo diogu, San Ferminak hasi behar, eta ahotsa horratua. Hitzetan, Orfeoiaren zer da, zupinazoa botatzen? Nik esango nuke, marka historikoa, 150 garren urte hurreneko pastelaren gindatxoa, eta baina gindatxo handia,
hau oso garrantzitsua da Arroiarentzat. Oso ongi, Igor Ikurra, ni esker, eta ongi pasa dezazela San Ferminetan, eta 15 minutu barru ere. Konentzia berez ere plazara. Mi esker Peio, eta hementxari gara udaletxe plazatik kontatzen zer gertatzen den udaletxe barruan, zer gertatzen den plazan, zer gertatzen den Iruñeko hainbat txokotan. Izan ere elkarlanean ari gara Euskal Herria irratia, berria eta gazu baita Euskal irratiak ere, Ipar Euskal Herriko Euskal irratia, goizeko tenore honetan bat egin baitute gurekin, jakiteko zer demontre gertatzen den San Ferminen astapenetan, eta dagoeneko zenbait albiste emateko moduan gara, gure entzule eta ikusle guztiei zenbait albiste oroitarazteko moduan. Izan ere goizeko 11etan, udaletxeko mastetako batean ikurrina zabaldu dute, handik gutxira mintzatu gara Patri Perales EH Bilduko zinegoziarekin, eta azaldu digu modu legalean egin dutela. Izan ere Nafarroako ikurren foru legeak dio beste lurralde bateko agintaria datorrelarik erakunde bat bisitatzera zilegi dela edo legezkoa dela haren bandera zabaltzea. Horren ondotik balorazioak jaso ditugu. Ainhoa Aznarezek esan digu oraindik ez duela ikurrina ikusi, eta beraz foru parlamentuko presidenteak ez du baloraziorik egin. Usue Barkos itxura guztien arabera Nafarroako presidente izanen denak esan digu ongi zekusala, baina ez horren ongi. Epel xamarri ikusi dugu honen aitzinean, eta gero ezkerrako zinegotzi Edurne Eginok azaldu digu formula hau berak proposatu ziola duela 2 urte Maia alkateari Bizardunek ikurrina zabaldu zutelarik. Iruditzen zitzaiolako ezinbestekoa zela hainbat herritarren sentipena ikurrinarekin duten horrek ere tokia izatea udaletxean. Plazan zer? Bada hoi baino ikurrina gutxiago naiz eta oraintxe 3 metro bider 4 eukiko dituen ikurrina zabaldu duten, Nafarroako bandera handiago bat zabaldu duten, Nafarroa decide dioena, presoen aldeko hainbat bandera, erraustegien aurkakoak, eta batez ere jaigiroa Jaun Andreok festak estanda egin dezan, 11 minutu ez baitira falta, hori besterik ez. Hoixe, eta bueno, lehendabizi mazodunak, zein timbal eta turuta jotzaileak aterako dira beko balkoira, hemendik gutxira, haien hotxak entzunen ditugu, eta gero Gurutze Gorriko Mikel Martinezek piztuko du, bueno, ez hori ez, ezta? Bai? Ez, Iruñeko Orfeoko Javier Arenegik eta Beleta Peñako kiden oinordeko Chantal Estrada jaurtiko dute txupinazoa. Javier Arenegi abesbatzako kidea da, eta zozketa bidez egokitu zaio metxapizteko orea, 2009an sartu zen Orzueian, eta basua da, soziologia ikasketak egin zituen, eta egon Norton enpresan diardu lanean marketing sailean. Hori da, Chantal Estrada, Beleta Peñako kide honorino Artetaren biloba da, Arteta Peñako kordioi jotzailea zen, askotan azaldu dugu, baina merezi du berriz esatea. Beletako kideek asmatu zuten, zuriz janzteko ohitura, Errepublikaren garaian, 36 altxamenduaren ondotik, haienetako hainbat fusilatu zituzten, sozialistak, komunistak, anarkistak edota abertzaleak izateagatik. Bada, alaxe, izanen da unea 10 minutu barru, nola nahi ere, txupinazoaren aurreko, azken sartu aterea eginen dugu udaletxean, Peio Arginarena lankide finak, dagoeneko beste protagonista bat badu eta. Bai, neutra, baina iez egin dit. Itziar Gomez neukan, eta bueltaman despitzatu, eta desagertu eginda. Beraz, nahi baduzue, utziko diogu konexioari, berriz ere bigarren pizuan dago, eta hemen, bai, Arantzadiko kideak, eta... Bai, Peio, horre, Itziar Gomez lokalizatuta daukago, albo bateko balkoian dago, hain zuzen ere seminario etxeran ematen duen balkoian, ez da txari? Bai, hemendik ikusten dugu. Zure atzean ez dago, Peio, ez? Ere aurrean, non dago? Ez da, markatu, bai. Denak txuriz jantzita daudenez, ematen zuen berazela, baina ez da, ez beste nonbait ibiliko da. Segituko dugu Iruñeko udaletxe plazatik, seminario etxetik kontakizunarekin, izan ere gero eta gutxiago faltada, etxaferuak, txupinazoak, estanda egin dezan aldaketaren San Ferminetan, gizan marea, ezker eskuin ezker, goiti eta beiti mugitzen udaletxe plazan, izan ere dagoeneko, bai, dagoeneko mukuru beterik dago,
gizasemerik jada ezin da sartu plaza honetan, eta Arestian duela ordu erdi utzi geneko zen Santo Domingo kalean ere, eguzkia gogor jo arren, bada herritar andana, festazale andana, goizeko tenore honetan 26 grado ditugu itzalean, gure balkoian askoz gehiago, eta plazan ere bai, Mastan Ikurrina, balkoietan beste 3-4 behintzat bai, Espainiako Errepublikako bandera ere badakusagu aspaldiko partetik, aspaldi honetan espaiker eskusan alakorik, bate Gutierrez dendaren gaineko balkoi batean, beste bat plazan presoen aldeko hainbat bandera, eta oraintxe WhatsAppen bidez jakinarazi digute, oso litekeena dela balkoiaren udaletxeko balkoi nagusietako batean, Greziako bandera bat agertzea, txupinazoak estanda egiten duelarik balkoietako batean, Greziak troikari oki, ezetz esan dion honetan. San Fermin oiuak plazan, giro aparta, aldaketa politikoa ez ezik, eguraldi aldaketa ere izan dugu, eta eguraldi tropikala daukago edo baten batek dioen bezala, eguraldi bolibartarra, 7 minutu besterik ez. Txupinazoak estande egin dezan eta txupinazoaren inguruko datu zenbait ere emateko moduan gaude, Txari. Bai, noski Juan Cruz, oraintxe bertan, Vicente Caballe piroteknia etxearen suziria da, eskuz egindakoa, 120 zentimetroko luzera du, 14 milimetroko diametroa, 20 gramoko pisua, datu horiek beraz eman ditzakegu honen inguruan, eta aipatu duzu Greziako banderarena, eta horretaz, hain zuzen ere, solastuko gara orain Pello Arginarenarekin, udaletxe barruan baitugu, Pello, eguerdion berriro ere. Bai, beste bandera bat protagonista hemen barruko pasilloetan, hori bai, osi letrak irakurri dezakegu, bai, grezieraz, grekeraz, eta hortze, eta Greziako bandera, eta hor udal gobernuan dauden talde guztietako zinegotziak. Itziak ez daukan direkin. Beste bandera bat protagonista kanpoan, Mastan, guztien artean, kontsentsu denak bat egin duzue bandera hori jazterakoan, muturra okertzen duzu zergatik. Ez muturra ez dute okertzen, baina izan ziren proposamen ezberdinak, ez? Eroagaik azera batetik planteatu zuen, Ikurrina Mazilan, baina udal batzan onartuta, ez? Berez, udalak horrela erabakitzen duelako, eta ez kanpotik ekartzen dugulako norbait. Eta horretarako bakarrik urte bete, besterik ez dugu itxaron behar, zen badago konpromisoa simboloen legea aldatzeko, eta aldaketa horrekin dudari gabe, izango genuke aukera jartzeko balkoian, baina esan dudan moduan, udal batzak onartuta. Beraz, aurten beste modu batera egingo zenuke. Bai, bueno, gu komentatu genuen, duela urte batzuk jartzen zen moduan balkoian, lateralko balkoian inolako oztoporik gabe, udaltzainen oztoporik gabe, eta horrela egonda fatxadan urte asko, eta, bueno, badauka beste zentzu bat fatxadan jartzen badugu, udal batzak onartuta. Eta bakarrik urte bete itxaron beharko genuke, baina, bueno, nik uste duten banderaren historioa ez dela nabarmenena edo importantena orain txupinazo honetan, eta batez ere San Fermin hauetan. Nik uste dut jendearen gan badagoela beste sentimendu bat, beste pasio bat, eta da aldaketaren San Ferminak ailegatu direla behin betiko. Aldaketaren San Ferminak, mi esker honiz, eta zuk ere ongi pasa dezazula itziar homer. Nahi duzuen arte. Bueno, eta berriz ere txanda, konexioa, 5 minutu falta baitira bakarrik, ez da? Bai, estimatua dago, Pello, Arestian genioen ezkeneko zala oso argi, Nafarroa, geroa bai, zernolako jarrera zuen Ikurrina Mastan jartzeari zegokionez, eta orain Itziar Gomezek argiago utzi digu, lehen Usue Barko ziruditu zaigu, etzegoela oso ados, eta orain argi geratu zaigu Ikurrina fatxada nahi zutela bai, baina balkoian ez Mastan ezpazen udal batzak ala onartuta eta foru legea aldatuta, Ikurren foru legea. Udal aginte taldetik, gogoratu behar baita, geroa bai ez dagoela udal aginte taldean, Arantzadi, izkerra, eta EH Bildu bai ordea, hor udal aginte taldean daudenek bat egiten duten neurri horrekin, eta diote
legezkoa dela foru legeak aurreikusten duelako, beste erkidego bateko bisitariak datozelarik, haien banderak ofizialki mastan jartzea legezkoa dela eta nabardura horri heldu diote aurten 1977 urtetik lehen dabizikoz ikurriña horre egon dadin. Aldaketa gehiago ere izanen dira jakina konparaziora, aurten pertsona batek ez, aurten bi pertsonak piztuko baitute metxa, txupinazoaren metxa. Batetik Chantal Estrada, Beleta Peñako kide, Honorino Artetaren biloba. Eta bestetik Orfeoiko Peña, Iruñeko Orfeoiko, Iruñeko abesbatzako kide bat. Beti bezala lehendabizi bazukariak aterako dira lehen pisuko balkoira. Orduan ikusiko edo entzunen ditugu. Orduan entzunen ditugu timbal hotxak eta hartu hitza, hemen konpondu behar baitugu kontu tekniko bat. Hoixe, bai orain ea hartzen dugun udaletxetik eta ateratzen den soinua bitartean jendearen olatuak ikusten ditugu eta jendea ja zapia goian daukala, zapi gorriz beteta ikus dezakegu udaletxe plazan eta denak San Fermin oiuka entzuten ditugu. Banderak eta komentatu ditugunak ere zabalik, aprobetxatuz pixka bat itzala edukitzeko, hoien azpian giro hori beraz eta ea hartzen dugun beraz soinua udaletxetik eta torkiguna. Ere une batetik bestera aterako dira, oraintxe atera dira, timbal jortzaileak, klarin jortzaileak, zapi gorriak airean ikusten ditugu, jendea San Fermin oiukatzen, eromena plazan, aldaketaren San Ferminak lehertzeak, riau-riauare abesten ari dira, behian horrek esan nahi du, bertako jende dago, gehiago dagoela beste zenbait urtetan baino, horre balkoietan ere jende andana, eta kasu tibalotxak entzuten ari, baikara ordoa, tibalak eta klarina. Kanpaiak ere bai, eguerdiko 12 dira, puntuan. Eta entzun dezagun zer dioten. Pamplonesas! ¡Pamploneses! ¡Eruñarok! ¡Viva San Fermín! ¡Gora San Fermín! Eta orain bai, jaun Andreos, lertu dira aldaketaren San Ferminak, lertaratzi dute txupinazua, Chantal Estradak eta Javier Arenegik batakitz bat besteak bestea, atzerapen pixka batekin kostu baitzaie metxa piztea, baina lertaratzi dute festa, eta orain alkatea Joseba Siro pizten ari da, bigarren txupinazoa aldaketaren San Ferminak abian, batetik herritarren piztu dutelako txupinazoa aldaketa. Alkatetara iritsita, Joseba Sironek eta beraren batera aldaketaren indarrek erabaki dute hori urtea gizarte zibileko kidei, batetik Iruñeko Orfeoiari eta bestetik kasu Beleta Peñako kidei. Beleta Peñako kideek asmatu zuten 1921.
urtean Errepublikako garaietan zuriz jazteko ohitura. Langileak ziren, argileak ziren, margolariak ziren, eta erabaki zuten hala biztea, hala egitea. Gero 36ko altxamendu fasistaren ondotik fusilatu zituzten haietako asko eta asko. Eta orain unetxo berezia udaletxe barruan, atal ondoan, La Pamplonesa, gaitariak, txistulariak, gaitzaren biribilketa motzen. Kanpoan ez daizuten, baina barruan dugu Peio Arginaren abere sakelako telefonoarekin. La Pamplonesa, gaitariek, txistulariek, jotzen duten lehendabiziko kantua, bitartean plazan poza alaitasuna nagusi, jendea elkar besarkatzen, jendea elkar bustitzen, izan ere, pero izugarria, pero tropikala, pero olibartzarra daukagu goizeko edo guerdiko tenore honetan, Iruñeko udaletxe plazan aldaketa politikoa edo instituzionala iritsi da, baina eguraldi aldaketa ere bai, bero zapa, jendea puntik, eta esan bezala Orfeoiko ordezkariek, Beleta Peñako kideen ordezkariek, erdibana esan dute esan beharrekoa, Txupirazua jarti dutelarik balkoietako batean, ikusi dugu Greziako bandera, Greziak troikari onki ezetz esan dion, honetan Arantzadi taldeko kideek aterata, eta orain Beian plazan si se puede aldugu oiua asko eta asko, herritar asko eta asko hori oiukatzen aldaketaren San Ferminen hastapen hauetan, balkoietan ere zenbait lagun ukabila altxatuta hori bera oiukatzen, euforia dakusagu aurpegi batean baino gehiagoan aldaketaren txupinazuak estanda egin duen honetan. Jaurtitzaileak nortu izan diren albisteetako bat, eta bestea Ikurriña bastan dagoela eta ez balkoietako batean arestian esan bezala. Gure saio honetan hainbat balorazio jaso ditugu, Nafarroako Parlamentuko presidenteak ez du guztina izan, Ainhoa Azarezen Podemosetik aldogotik, esan du oraindik ez duela ongi eta argi ikusi kontua. Gobernu taldeko alderdi guztietako kideak ere izan ditugu, Patri Perales, Edurne Egino eta Arantzadiko jendea, haie guztiek esan digute adostu dutela haien artean neurria, eta aldiz, geroa bai aldaketaren alde egonagatik ere ez dago udalaginte taldean, eta haren izenean bai Usue Barkosek eta baita Itziar Gomezek ere, Nafarroko gobernuko presidente izanen denak, eta Iruñeko taldeko eledunak esan digute ez daudela ados neurriarekin, iruditzen zaiela mastan igorteko urtebete espero behar zela foru legea, Ikurre foru legea aldatu arte. Orain plazan agurro, UPN agur kantua entzun gai, ekainaren 13an San Fermin aurretaratu hoietan gertatu zen bezala, orduan Joseba Siron jabetu zen aginte makilaz, eta orduan ere agur UPN agur oiuak entzun genituen. Arestian balkoian Greziako bandera, eta orain plazan Greziakoa ez, zuri urdina da, baina Uruguaikoa, eguzki bat. Bai, Uruguaikoa, bandera antzekoa. Horrek, hori da. Mota guztietakoak ditugulako baita Osasuna taldekoen, zera, Ikurriña ez, baina, bueno, animatzeko hor... Bufanda bat, lepokoa ekartzeak, bai. Bufanda ekartzeak badu meriturik, eta jarraian
festetako beste protagonista garrantzitsu bat. Hori da, zalantzarik gabe zein Iruñeko alkate berria Joseba Asiron Pello dugu udaletxe barruan berarekin. Pello, Arginarena nahi duzunean aurrera. Bai, hemen Joseba Asironekin, gaude, egunon, zer sentitzen duzu, Joseba? Sekulako poza, hau oso unkigarria izan da. Pentsatzen dut gauden tokitik kalean gertatzen ari dena entzuten dela eta sentitzen dela modu berezi batez, baina balkoira ateratzea hori bai dela, ezin da kontatu. Bueno, eta balkoira irten eta matzan ikurrina ikusten dugu. Poza bikoitza, nik esan dezakeran gauza bakarra da, ikusi nuela jartzen, bere garaian, transizio garaian, eta momentu honetan berriro, hainbeste urte pasa eta gero, ikustea dela poza bikoitza handiagoa. Eta, bueno, azken finean, islatzen duena gaur egungo, egun honetan, ospakizun honetan, Iruñeko balkoiak erakusten du, Iruñeko gizartearen aniztasuna. Bueno, eta zer nolako Sanferminak espero dituzu? Aldaketaren Sanfermin hauek nolakoak izango dira zuretzat, Josebarentzat eta nolakoak alkatearentzat? Bueno, ezakit nola beriztu daitezken bi figurak, alkatea eta Joseba. Nik uste lanean, bizitzan beharko ditu dela, lagun batek esan zian, bueno, bizitzan behin bada ere Joseba lan egingo dut Sanferminetan. Bueno, pues bai, tokatuko zaiz lanean egotea, horretaz aparte, espero dut, denbora, ateratzea familiarekin eta lagunekin egoteko, baldin eta zuek usten dira zuek. Bueno, eta bihar prozesioan, noski? Bai, bihar prozesioan, noski. Hemendik aurrera ja, egunero, da bata besteen atzetik, ekitaldiak eta prozesioa biharko beste bat oso importantea, noski. Oso ongi da, Joseba Asiron, mila esker hauniz eta festa hon pasa jo. Mila esker zuei. Bueno, berriz ere, nahi baduzue, aurrera, plazatik. Ederki, Pello, ederki ari zaren ez, hainbat protagonista FM Koloroita 11.lauan, Euskal Herria irratia.eusen, berria.eusen, Iparre Euskal Herriko Euskal Irratietan, Nafarroako beste hainbatetan, eztanda egin du festak, 9 egun aurretik aldaketaren Sanferminak ospatzeko, eta goizeko tenore honetan plazara irteten ari dira, udal txistulariak eta udal gaitariak plazan riaurriaua entzun gai, eta jaigiroa nagusi. Zon digu, alkateak zer sentitu duen ikurriñan maztan ikusita 77. urtetik gertatzen etzen zerbait. Orduan eritze alkatea kargu gabetu zuen Espainiako gobernuaren ordezkariak eta urtebetez izan zen alkate Tomas Caballero lehendabiziko udal hauteskundeak egin arte eta tarte horretan erabaki zuen maztan ofizialki paratzea ikurriña. Gero 88an eta hil zuen Tomas Caballero zinegotzia. Esan bezala plazara irteten Iruñeko udaletxeko aurreko ate nagusi horretatik udal gaitariak eta udal musikariak, eta orduan beste unetxo bat biziko dugu. Nola nahi ere horren aurretik ongi legoke gure entzulei jakinaraztea, doroitaraztea zer dioen gaurko egunari doakionez egitarau ofizialak. Bai, ikusiko dugu zenolako egitaragoa daukagun, errate baterako ordu batetan hor basotxoan Grazia Navarra taldea arituko da, eta Ekos de Larga errondaia, ordu bat aterditan folklore gaialdia izanen da Foruen plazan, eta honako talde hauen emanaldia, Amaiur, Ardantzeta, Basakaitz, Duguna, Elordi, Aristi, Iruña taldea, Larratz, Mikelatx, Mutiko Alaiak, Oberena, Hortzadar eta Txorizuri. Dantza hauek eginen dituzte, berako dantzak, igitai dantza, Iribasko ingurutxoalen aipatu duzun bezala. Argitu digu, Duguna dantza taldeko, Duguna udal dantza taldeko, Aritzi Bainezek ez dela kargua utzi berri duen, jardunean oraindik bada hezkuntza kontseilariaren omenezko dantza, argi gera dadila. Argi gera dadila, eta, gero ja... Kaso izan ere, entzuten ari gara, gaitarien eta txistularien lehendabiziko pieza. Agur jaunak jotzen ari dira. Jendea eskuak gora. Eskuak igota eta gozatzen
eskuzartak txistularientzat, Oiepurdia bate baino gehiagok, unetxo asko dituzte San Fermine, gaina txistularien agur jauna hau horietako bat da, kantuan hasi dira zenbait kanpotar eta txistua gaientzako ez, kanpotarrak ez dira, izan ere kantua da, no podrán parar a Patxi Puñal, eskuzarta nola nahi ere txistularientzat, hor altxatu da tipo bat Osasunako bandera batekin, igo du sorbaldan beste lagun batek eta horrek eragin du Patxi Puñalen aldeko kantuak entzutea. Txistulariak barrura joanen dira, aterako dira gaitariak eta orduan San Ferminetako lehendabiziko kale jira. Entzonen dugu, hasi dira hasi, San Ferminak 9 egun aurretik festarako, aldaketaren San Ferminako gozatzeko, baita Azuke Beltzaranaren musika entzuteko ere, nola nahi ere segituko dugu egunak ekarriko digunarekin, gitara ofizialak aurreikusten duenarekin. Bai, dira, arratsaldean ere gauza gehiago izanen dira, baina dena den aurrerago aipatuko ditugu, Pello Arginaren lankidea daukagulako Patxi Labordarekin, guardion, Pello nahi duzunean? Bueno, zuk esan bezalaxe, hemen zenago Patxi Labordarekin, zenbat urte dara mazazuzuk dantzan erraldoien konparsan? Urten jau, eta bosgarren urte horrena, eta urte jarraian. Ez bakarrik, antikin baitik eta buruak eramaten konparsan barruan, bai. Bueno, gaur egun berezia da. Gaur ere aterako zarete, kilikiak eta buru handiak eta konparsa? Bai, bostetan, autobus geltokitik abiatuko gara alde zarreran, baina gero giganteak dutituko ezpeleta, hola bakitu, kale nagusian dutituko ezpeleta jauregia. Bueno, eta datozen egunetan, goizez, alde zarretik bereziki, eta bigarren zabalgunetik. Hori da, ingo du, goizez, alde zarretik eta deliko askotatik, eta beti ere, asteburuan izan ezik, jendea de horri dezala, kale nagusian bukatuko dugula, Osongi, beraz, zuk egunero behar duzu duantza, edo nola, descansua hartzen duzue? Berez, ikuste kompromiso hartzen bali mazu, gainera, ulertu horretzu hori ez dela bat ere kompromiso bat, da gustora gotea lagunekin amaiketakoa da, zanprenia bizitzeko modu bat, eta hori egunero egiten dugu eta gustora, Bueno, konpartzan gutxi gora bera, zema lagun zaudete? Egunetik gora, bai. Claro, beti baituzu lagun gehiago, gutxiago, eta konpartzan buruak, aldikoak eta giganteak, egun da piko bai, eta txistulariak ere bai, claro. Gero, zeruak, ez dira konpartzakideak, baina bai konpartzan gurekin etortzen dira baina konpartzakideak dira txistularia. Oso ongi, Patxi Laborda, mi esker, eta ongi joan dadila urten ere, ongi zan. Eta berriz ere, plazara konexioa. Estimatua, Pello, guk plazari begira segitzen dugu, Alimaliko giroa baitago, goitzeko tenore honetan plaza oraindik mukuru beteta, eta orain denak gaitarien zai, lehendaiziko kale jiraren zai. Milaka lagun plazan, festa hasi da zabaltzen, Iruñeko gainontzeko karrika guzietara, lehertu dira aldaketaren San Ferminak eta udaletxearen aurrealdean, balkoian ikusten ditugunen artean bait, Lourdes Goikoetxea, beste jarduneko kontseilari bat, kurioski balkoira atera da, baina ikurriñatik urrutien dagoen izkinean paratu da, fatxada horren eskuin muturrean, kasualki. Esaten horren gibelean inolako metafora dagoenik edo egon daitekeenik. Beraz, segitzen aldugu, seiko egiten dagoenekin txari. Bai, segitzen aldugu txistulariak barrura sartzen diren bitartean eta gaitariak ateratzen diren bitartean, arratsaldean zer, arratsaldeko 5 erraldoiak eta buru handiak, konpartsaren irteera noski autobus geltokitik beti bezala, eta arratsaldeko 6 hauek festa hauek Errodezno kondearen plazan, aurrendako emanaldiak izanen dira eta ikuskizunak 9 arte. 6:30, arratsaldeko 6:30, Burtzien zezenketa zezen plazan, gaitarien alardea, merkatuko zakatinetik abiatuta, Aldezarreko kaletan barna ibiliko dira, eta 8:00 San Ferminen bezpera nagusiak San Fermin kaperan, San Lorenzo elizan. 8:30 Foruen Gazte plazan kontzertua, DJ Jarte eta Jak, eta 10:30 arte izanen da kontzertu hori. Gauean, gauza gehiago 9:00 hemengo musika Gazteluko plazan, dantzaldia txistulari eta gaitariekin, eta 9:30 dantzaldia Antoñuti parkean, Tabu orkestrarekin gaur,
amarterdiak arte. 10:04 gutxitan, zentsuzkoa Santo Domingo aldapan, eta su artifizialak Ziudadelan, beti bezala gaueko 11etan piroteknia, Zaragozana su etxea. Eta 11:30 kontzertuak, ordu horretan, tenore horretan kontzertuak hasten dira, eta Foruen plazan The Original Wailers eta DJ Fueros izanen dira. Dantzaldia Gurutzeko plazan Fusion orkestrarekin, ordu 1:30 arte, eta basotxo gauak ere izanen dira, DJ-ak, gaueko 12:00 gutxitan edo. Eta Gazteluko plazan kontzertua zein Play the Game, Queenen omenezko taldea, beraz, honen abestiak eginen dituzte, eta dantzaldia Antoñuti parkean izanen dugu. Tira, jaigunea gogoratuko dugu, eguerdiko ordu 2etan zabalduko dutela, beraz hemendik gutxira, eta hor besteak beste kontzertuen artean, arratsaldeko 6etan, Brigada Improduktiba, eskakeitan eta 7:00 seritxotx kamiseten estampazioa izanen da, eta gau partean goizaldeko ordu 1:30 DJ Sohai eta DJ Go, oiek enberaz. Ederki, zoragarriki, ez dakigu zer gertatzen ari den, hoi baino gehiago kostatzen ari zaien gaitariei, udala atalondo horretatik irritetea, udaltzainek ere arazoa jaigiroa nolanei ere bat ere txentxiorik ez plazan eta balkoietan, irudi berezi xamarra, izan ere abaniko gorria banatu dituzte, gonbidatuen artean eta Lokomiaren kontzertu jendetsu bat ematen du lehen pisuko balkoiak, horre besteak beste Foru Parlamentuko presidenta Ainhoa Aznarez ikusi dugu orain, eta azkenik atera dira plazara gaitariak, Erki Kosta eta Eskuzartak haientzako, izan ere jendeak asko maite duen unetxoa da, Sanferminetako lehendabiziko kale jira jotzen dutenekoa, Animo Pues izeneko piezore jotzen dutenekoa, merkaderez karriketan gora egiten dute udaltzainen laguntzaz, eta ez dakit oso itxura biologikoa hartzen dute, ez da? Goitik ikusita balirudike ameba bat direla, itxaso batean barrena, besterik ikusten baduzu, zure arazoa da, ez direa. Ez dakit zer erran nahi duzun, Juan Cruz, baina txura polita ikusten da hemendik, bai. Beste klasiko bat ikusten ari naiz, Jagoba Manterola argazkilaria, hori ere ikusten dugu urtero plazan. Eta jarraian, kaso, omenaldia eginen baitiego, kanpoan dabiltzen Nafar guztiei, badakizue Nafarro ausentearen eguna ospatzen dutela hainbatek, badago kantzeko zerbait eginen dugu, eta musikari batekin, gure kolaboratzaile batekin, festazale handi batekin eginen dugu bat, Jon Celestino, Atrebentzia Espada, non de Montre zabiltza? Ikasertzean, nahi zen ere, momentu ontan. Osa, ikasertzean, bakatu. Ikasertzean. Bueno, tira, eta zer dela kausa? Bueno, bera handia ikusten genuen Iruñan izan entzela, eta onduntatorri gara. Zeria esan, oporetan etortzen gara, Sanferminetan, gehiago gehiagotan. Musikari porrokatua zara, kaleko musika gustatzen zaizu, kaleko musika eta Sanferminak iaia erredundantzia bat da. Ez zaizu kostatzen, alako une berezi batean hemendik alde egiteak edo bestelako ikuspegiak gaientzen dira? Bestelako ikuspegiak gaientzen dira. Diazan, normalean, joterik ez da, jote herrik ez da aldin badu, Sanferminetan alde egitea gustatzen zait. Diazan, horrela izatzen da. Bueno, baina asko gozatzen ikusi izan zaitut nik Sanfermietan Amama Luisa Brass bandekin edo Broken Brothers Brass bandekin kalerik kali jotzen, ez da? Hortan dudarik ez da. Bueno, tira... Egon ezkero guztio biltzen naiz, ez dutolako fobia handi egirik ere, baina, kanpoan ez nago haizki. Erki, bada, ez zauden ez haizki, gu posten gara, zu ongi zaudelako, besarka handi bat, eta ongi segi. Zueko, handi guztian. Kaso izan ere, gaitaria dagoeneko atera dira, haien buruak edo aurreratuenak iaia Gutierrez dendaren parean daude, hor 4 bat metrora, 5 bat metrora, eta une batetik bestera hasiko dira, Animo Pues jotzen. Seminario etxean sartu dira, zenbait gonbidatu oinulari, antza denez, eta orain jendea isiltasuna eskatzen, aizutzen ere,
gaitariek jotzerik euki dezaten. Une batetik bestera gertatuko da hori, baino askoz gehiago kostatzen ari zaie kalejira jotzen hastea, animo pues jotzen hastea. Eskua gora, festazale zenbait, eta plaza mukuru beterik, baina profila aldatu da. Jabetzen bazara, gorriz tindaturiko, ardoz ikinduriko askoz jende gutxiago, oiek aldegin dute tabernetarata. Egia da, bai, oiek desagertu egin dira. Eta sartu da bestelako publikoa, derragon txuriz jantzitakoak ikusten ditugu. Hemen direnen buruetan, kaskoetan. Hori ere egia da, bai. Eta dauden hilen artean asko eta osko urdindurik ikusten ditugu. Bombo jotzaileak, zuzendariak eskua igo du hartarazteko hasiko direla. Denak prest. Zistasuna eskatzen ari da, imintzio edo espantu handi samarrak eginez. Bakizue Irungo eta Hondarribiko alardean nola alase jantzita doazela. Lehendabiziko kolpea eman du. Beltzarekin. Eta hasi dira. Txapel gorriarekin eta hasi dira. Hainbaten larrua zalean, nirean bintzat bai. Nirean ere bai, bueno ez. Sekulakoa giroa eta sekulakoa saioa, zer remontre guk bai, zer erramea dugu guk. Izan ere, erakundeetako protagonistak euki ditugu eta kalekoak ere bai, hainbat amaiketakotan izan gara. Euki ditugu peinetako kideak, Gora Iruñakoak, Tuguna dantzan taldekoak, erraldoien konpartxakoak, Katakrakekoak, Karrikirikoak, horiek guztiak euki ditugu. Eta kanpoan dabilen bat, ere bai, Guaion Celestino. Eta hori ez gain, hainbat ordezkari politiko. Hoixe, hainbat ordezkari politiko, eta hor Usuekin, Usue Bartosekin, Itziar Gomezekin ere izan gara, Edurne Egino ere izan dugu gurekin, eta Joseba Siron, Iruñeko alkatearekin hitz egiteko aukera ere eduki dugu. Hoiek besteak beste gure saio horetan orain protagonistak gaitariak entzuten ari garenak. Bai, eta bada laburbiltzeko tenorea, nola hasi dira 2015ko Sanferminak, aldaketaren Sanferminak, ederki hasi dira eta bi albiste behintzat eman dituzte. Bat, Mastan izan dela Ikurriña, udaletxearen aurrealdeko Mastan, eta modu legalean udalaginte taldetik diotenez. Izan ere, Ikurren foru legeak dio, kanpoko erkidego bateko ordezkari politikoa datozelarik legezkoa dela, Mastan haien bandera jartzea eta besteak beste Gasteizko parlamentuko kidea parlamentaria Rebeka Ubera izan da gaur udaletxe barruan. Horren aitzinean erreakzioa jaso ditugu, udalaginte taldean dauden taldeak erabakiarekin bat, bai EH Bildu, jakina, baita Arantzadi eta Izquierda Ezkerra ere, aldez aldaketaren alde dagoen, baina udalaginte taldean sartu ez den, gero bai kritika haren idurikuk, hobe baitzen itxoitea, lege aldatu arte, Mastan Ikurriña jartzeko udalbatzak erabakia hartu arte.
horretaz gain jakina PSN eta UPNeko zinegotziak erabaki horren kontraina albiste gehiago ere izan dira. Konparazio hori lehendik ere bagenie, baina biziki hunkigarria izan da ikustea nork jaurtitzen zuen etxafueroa txupinazua, Iruñeko Orfeoiko kide batek eta Beleta Peñako kideen oinordeko batek egin dute eta Orfeoiko lagunak asko maite ditugu. Igor Ikurra zuzendaria, gure kolaboratzailea bereziki, baina hunkigarriagoa egin zaigo eta mezu politiko sakon batekoa Beletako Peñako kideek jaurtitzea. Badakizue haiek asmatu zutela zuriz jazteko ohitura 1931 urtean Errepublika garaian 36ko altxamendu fasistaren eta odoltsuaren ondotik afusilatu zituzten haietako asko, horren ondotik kanporatu zituzten, baztertu zituzten San Ferminen historia ofizialetik eta orain berreskuratu dituzte, hemendik aurrera zuriz jazten garelarik, bada bestelako zentzua hartuko diogu ohiko keinu horri, ohitura zahar horri. Hori da, konstiente eginen dugu, ez da, lehen Iban Jimenezek aipatu digun bezala, orain badakigu zer dela eta jantzen dugun horrelako zera, itxurarekin. Bada onaino beraz, gure saioa badakizu elkarlanean, auzolanean aritu garela, berriarekin, Euskal Irratiekin, Ipar Euskal Herriko Euskal Irratiekin, Nafarroako beste hainbatekin, eta plazera izan denez, azken bi orduotan gozatzea, bi ordu terdietan gozatzea, zuzeneko irrategintzaren xarmaz. Eta gogoratuko dugu ere, San Fermintza saioa izanen dugula, Zaldizuriko terrazatik, egunero, eguerdiko 12etatik ordu bietara izanen gara, eta lagun asko pasako dira, musikari asko ere zuzenean jotzera, lagun asko pasako dira hortik, terraza horretatik. Beraz, mi esker gutzioi, mi esker Amaia Alasari, egin duen lan egiteagatik, Peio Arginarenari, udaletxe barruan eukidugun lankideari, eta Berriako Laramadina Beitiari, beraritu eta kamerarekin, streaminga egiten, medio streaminga egiten gure kontakizunarekin. Beraz, bihar arte, ongi segi. Bihar arte hori da. Festa on, gora!